Gutxi geratzen da Fermin Muguruza zuzendariak Bidasoa 2018-2023 dokumentala estreinatzen Donostiako Zinemaldiko Zinemira sailean. Duela 5 urtetik ona Bidasoa ibaiaren inguruan gertatutakoak jaso ditu. Migrazioa, muga politikak eta horrek dakartzan ondorio garatzak. Gurekin da zuzendaria dokumentala zaritzeko. Gaur, 25. Fotograman Fermin Muguruza. Apa Fermin, egunon. Erkasko gaurkoan gurera etortzagatik. Bihar bertan estreinatuko duzu Bidasoa dokumentala, baina horrekin horretan sartu aurretik 2018-2023 duela 5 urte erabaki zuen Frantziako gobernuak mugak istea eta hortik ona migrazioaren aferak Bidasoa inguruan okerrera egin du. Nolako izan da beste lan batzuk egiten eta aurkezten ibili bitartean Bidasoarekin ibiltzea lanean atzetik? Egia esan da oso gogorra izan da. Oso gogorra izan da, ba, ari naizelako kateatzen proiektu bat beste batekin, 2018 ditu izan diogu, zuk izan duzuen bezala, inzuzen ere hor, azizelako ja mugen inguruko kontrol zorrotza ezartzen estatu frantsesa. 2018koaren azaroan edola, ninen torrela Gijonetik Blakiz Beltza lehenengoa orkestetik, bapatean Irungo geltokian topatu nituen lagun batzuk. Gauko amabia galdera edo. Eta zez ezabitzate eta ez gautxoria gara, eta ni gautxoriak bai. Ez gautxoriak ziren bolondrez batzuk, arrera zareakoak ja zeudenak hor informazio emateko hortikan iristen ari ziren migranteei. Eta orduan nola baiteko zeharka joan da etengabean gertatu dena hor Bidasoa ibaian gure etxean bertan egin izan ditudan beste proiektu guztiekin. Beraz, 2018 ja hor konstienti izan nintzen, hor baseola zerbait gertatzen ari zela, baina gainera baseola ja, horako sare bat arrera zarean inguruan, baina baita ere zonaldi guztien ebezen bai jende presagona laguntzeko hor laguntza behar edo laguntza edo sostengua berzuten guztiei eta gero 2019 zizia zeginen Bilbao Blakiz Beltza biai noa prestatzen, horretorri zen Inigoren heriotza, horretorri zen pandemia, konfinamendua eta hor iritsi ziren etorkinen heriotzak ere bai, ez? 9 hildako arte. Orduan, nik argi neukan Blakiz Beltza biai noa aurkeztu bezain laster jarri behar nintzela segituan ere bai dokumentala egiten. Belodromoan izan ginen, iraiaren 23 eta aurkezpenak egiten ari ginen bitartean, Estatu Espainiolan, Estatu Frantsesean, Argentinan, mundu osoko festivaletan, ona iristen nintzenean, hartzen nuen denbora, grabatzeko, dokumentatzeko, editatzeko, eta azkenean saiatzeko amaitzen eta iristen oain ailegatuaren bezala aurtengo Zinemaldira. Eta dokumentalean gainera ez zara motz geratu. Bildu dituzu migranteko onatortzean sufretzen duten arrazismoa, onatortzean aurkitzen duten egoera, muturren paran dituzten zailtasunak, Bidasoan etorkinekinek eta Irungo harrera sareak egiten duten lana, dena bildu duzu. Bai, baina ez da, ezin dut nik behintzat konsideratu reportaje periodistiko bat bezala, ez? Ondo pentsatu nuen zer nahi nuen kontatu eta horretarako bilatu protagonista batzuk. Ez da, ez dira etengabeko ahotsak baizik eta ahots batzuk ordezkatu egiten dutenak beste ahots asko. Horregatik, migrante baten bidai osoa kontatzeko bakar batena aukeratu nuen. Posibili nituen aukeratu hor dauden 100 horiek, ez? Baina batena aukeratu nuen, eta nik uste dut oso ondo gero ilustratzen duela bidai guztioari nolakoa izan zen. Eta beste neska bat ona etorri dena eta bere zailtasunak eta bizi izan dituenak eta kontatu gero nola aldundu egiten den, dantza musikaren bidez, ze jendeak gaizki tratatu zuen, baina ze jendeak ordea ondo hartu zuen, beraz ongi etorriko herriarena edo hola planteatzen dugunean, baita ere hor argi izan behar dugu nola jokatzen duten batzuek, nola jokatzen dugun baita ere denok ere bai, ez? Nahi gabe batzuta, baina konstienteak izan gaitezen. Eta ero jakina, argi eta garbi planteatu behar nuen, Irunen horrenbeste elkartasuna landu den harrera sarearen inguruan, eta gero bestaldean hor geneukan Hendaia, Biriatu eta Urruña ordena lantzen duen Bidasoa etorkinekin elkartearena baita ere beste ordezkari bat, azkenik gari gara jaldi, ez? Azken finean berak jarri dituelako begiak guk gauzak ezin genituenen ikusi
eta horren bere kasetaritza argazkidaren ba, lanaren ondorioz konturatu gara bai, ez? Zezen latza den horko gara. Azkenik, ari narratiua, ametsan milan, bere txirrindarekin zeharkatzen horren beste maite dugun gure bidazoa ibaia. Hori da. Bertan azaltzen diren testigantzek aritzen dute modu batean edo bestean dokumentala, baina ezin dira aztu bertan agertzen diren 9 hildakoak ere aipatu dituzunak. Zergatik erabaki duzu animazio bidez aurkeztea hildako horiek, bai beren aurpegia ikusteko, egin duten bide dena Irunera iritsi arte, modu esplizitu batean, baina oso beharrezko batean heriotza ere azaltzeko. Bai. Egia da ere dokumentalgintzan ez daukagunean zerbait, material bat, ba, dramatizatu egiten da, antzestu egiten da, nik askotan jartzen dut adibide bezala, ba, hori hartik egin zuen hor dokumental zoragarri bat, ez, Luziorena, eta hor nola, ba, atrako batzu antzestu egiten ziren, ez? Eta esan beharra dago ere, dokumental gintzen gero eta gehiago ordea, gauza horiek ilustratzeko animazioaren bidez egiten direla, ez? Animaziora jo egin dela, eta niretzako hori oso bitxia da, ba, sinema gintzan egin zuzen ere, ba, justu errealitatetik agian urrunena animazioa delako, ez? Baina animazioaren bidez posibili ditugu sortu ezin ditugun, zenbait gauza ezin ditugunak ikusi. Eta niri oso interesgarria egiten zitzaidan, azkeniko 10 urteetan dara madalako gainera, da animazioan lan egiten, ba, lortu ditugun beraien aurpegiak, eta lortu ditugun baitare ba, beraien zenbait dokumentu, WhatsApp batzuk, horretu dugun, ba hori ez, bide, ze bideak egin zituzten eta hola, hori animazioaren bidez. Kontatzea, nik uste dut hor, oso teknika baliogarria dela animazioa, eta horregatik hori erabili dugula, ba bueno, horren arte, Black Hill Zabia Ainhoa landu nuen, batez ere, bueno, Argentinako estudio batekin, baina gero Donostiko aetaren loturarekin, eta beraiei ja planteatu nien. Aiegatzen nintzen bakoitzan estudiora, berriz ere beste ezberren bat gertzen zelako horbidazoan, zaten nik zerbait egin nahi dut, eta ikustu dut animazioaren bidez posibili izango dugulako kontatu, jendeak ere bai mapa baten bidez kokatzea, ez? Nolakoa den, olako bidei bat, ze zailtasuna doden, eta minutu baten buruan bakoitzaren eriotza, nola azken arnaz hartzen duten hor justo bidazoan, zer dela eta ez? Politika arrazistak izten dituelako hor daukagun muga. Gainera dokumentalaren azken finean mezua hori da, eta gaina Eso Romeo, zuk elkarrizketa dutuzun testigantza batek badio, ibaia ez dela hiltzen duena direla erabaki politiko horiek duela 5 urte hartu zirenak, eta gaur egun ere pairatzen direnak. Hain zuzen ere, eta hor badira dudari gabe erantzunkizu batzuk, ez? Eta horregatik adibidez oso garrantzitsua da niretzat, ba, gero, argazkien bidez ere bai, ba, gero, gari gara heldekin dako hor lan izugarriaren ondorioz, ba, daukagu argazki guztiak ateratzen dira gariren atira, eta hor momentu batean, ez? Macron asazan. Macron hiltzailea. Aizu Macron. 9 hildako dituzu bidazoa ebaian. Eta ikusten ditugunean, gero, estatu frantsesean, ba, jendea oldartu egiten dela, eta periferietan, eta banlietan, eta horrela, pentsatu behar dugu, nondik handetortzen den olako gauzak. Eta tortzen dira bidazoan, egin duzun sarraskiaren ondorioz. Gehige beste asko. Horintxe bertan jentzun dugu baitaren Nigerretik jaterako dela hor beraien armada, La France Afrique deitzen ziotena, ez? Ba, bukatzen ari dela, atzuko Macronen diskursoan bota zuela, bai, bukatzen ari dela, baina hor, jarraitzen duzue ustiatzen, beraien dakaten errekurso naturalak. Horren, joan behar dugu horra. Joan behar dugu beste inpostaturiko muga guztietara. Eta kasu hontan bidazoara, Macron, 9 hildako dituzu hor. Ez Macron bakarrik. Estatu espainola baita ere kolaboratzen ari delako. Grande Marlaska, 9 hildako dituzu bidazoan. Enteratu garelako gero, filtratu zelako, Irunen dagoen polizia espainolaren buruak eskaintzen ziela beste poliziei, ba, egun libreak, eta beste olako onura batzu, segun eta zenba migrante izatzen zituen. Hori dena gertatzen ari da, hor, bidazoan. Aipatu dituzu testigantzak, aipatu dituzu hildakoak, baina musika ere bada pertsonaia bat dokumentalean bertan. Bai, hori ez bairi gabe, eta gainera, azpimarratu nahi dut, ez? Nire bai sartzen naiz protagonisten azalean, ez? Eta horra didez, ba, garik ere esaten duenean, ez sentitzen duzu esaten duenean,
ba hori ez, hiltzen duen ibaia. Eta berezatu, amorrua. Edo Romeok ere bai, ez. Horrek ez du hiltzen, ez? Baina gero Anaitzek, Anaitzagirrek, bileretan eta hola ez, dokumentala egiteko, ez azpimarratzen zidan denbora osoan, Jo Fermin, baina mezu positiboa trasladatu behar dugu, ez? Ezin duguna da, esan ba hori, ez azkenean, ba, askotan, gertatzen, ba, pixkat, izadatzen ari dena, edo zabaltzen ari dena, ez migrazioa berdin eriotza, ez, guazen, hori iraulira egitera, ez? Eta horren, ba, dudari gabe horretarako baitaren musika da zerbait, ez? Gero baitare kontatzen dugu, Nabanona, Romeo, azkenean hemen maite mintzen da, ume badaukatela, afro euskaldun bat, aetz. Baina musikaren bidez zerbait gauza kontatzen da, pieza musikalak sortzea hori zen ere asmoa baitare. Eta bueno, da baitare pixka konstante bat egiten dudan gauza guztiekin, ez? Azkeneko Blakiz Beltzetan ere bai, ondo esan duzun bezala, beste protagonista bada musika, eta ontan ere bai. Baina hemen gainera, protagonista da musika, eta da, Bidasoan egiten den musika. Azten garrerako, noiz mugairen Ola Zintziarterekin, berako petxi daukagu, Willis Drummond, beraikin zutela Bidasoa kantua, eta kantu horretan isladatzen dela, edo laburbiltzen dela nola bai kontatu nahi dugunare bai dokumentalean, nere musika baitare, Bad Sound Systemena, Eneriz Furiak, Odei, oza, bi aldetako Bidasoan, ez? Hor sortzen den musika, horrek hornitzen du gure dokumentala eta bilakatzen da azkenean beste protagonista bat. Beno, Fermin, ba, eskerrik asko, gure itartetxo euskentzegatik, zinemaldiaren erdian, bihar estrainetuko da Bidasoa, eta ja, zemuz doan. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko. Hogeita bosgarren fotogramaren eta zinemaldiaren eduki gehiago berria.eus atarian.